Bueno, arratsalde on, ongi etorriak denoi. Hastera goaz Urnietako udalaren ezohiko osoko bilkura eta gaurko honetan berez gai bakarra daukagu, gai zerrendan, hain zuzen ere AIU bat igogailuaren proiektua onartzea eta ondasun eta eskubideen zerrendari hasierako onespena ematea. Aurretik izan dugun tokiko gobernu batzarrean ere landutako puntu guztiak astelen honetan, apirilaren 9an izandako lurralde batzarrean jorratu genituen, eta oraingo puntu hau ere apirilaren 9an bertan izandako lurralde batzar horretan aurkeztu zen. Horren ingurun, jadanikan gaurko deialdiarekin batera bertan izandako diktamina edo agertzen da, saileko arduradun teknikoak egindako diktamina, eta hori eta gero agertzen dira bai hirugarren eta laugarren orrian, zein diren gaur onartzerako edo planteatzen ditugun edo proposamenak zein izango liratekeen. Hala nola, lehena izango litzateke onartzea San Juan kaleko eta San Miguel elizaren inguruko kotaren artean igogailu bat jartzeko eta urbanizazio osagarria egiteko Imara Ingeniaritza SL enpresak, idatzi duen proiektu onartzea, hain zuzen ere bez barne 1.087.392 euroko aurrekontua duena. Bigarren izango litzateke beharrezkotzat jotzea lanak proiektu teknikoaren arabera egitea eta desjabetzeko proiektuan aurreikusten diren lanak onura publikotzat jotzea. Hirugarrena izan liteke, hau izango da, barkatu, hasierako onarpena ematea lanak egiteko desjabetu behar diren erabaki honen bukaeran adierazitako ondasun eta eskubideen zerrenda zehatzari. Laugarrena zehaztea Urnietako udala bere izango litzatekeela desjabetzaren erakunde onuraduna. Eta bosgarrena, erabaki hau argitaratzea, horretarako Gipuzkoako aldizkari ofizialean egin beharko litzateke, eta era berean baita ere interesdunei jakinaraztea desjabetzeari lotutako ondasun eta eskubideen jabeei hain zuzen ere. Hau izango litzateke onartu beharrekoa, eta bozkatu aurretikan agian norbaitek igual bere bai posizionamenduak, azalpenak edo eman nahiko lituzke, eta adibidez igual zuekin, Consuelo, zuekin hasiko gara. Buenas tardes, arratsaldeon. Empezaremos por decir una vez más que no compartimos este proyecto que se ha presentado. En el PSE somos partidarios de solucionar los problemas de accesibilidad en Urnieta, pero estamos convencidos que las cosas se podían haber hecho bastante mejor. Y para ello, al inicio de la legislatura, registramos, entre otras propuestas, nuestro modelo de accesibilidad para esta zona del municipio. Lo que ha quedado patente es que no se ha tenido nunca intención de tener en cuenta nuestras propuestas. En cuanto al informe propuesta que se trae a esta votación, tenemos que hacer algunas consideraciones que nos producen cuanto menos extrañeza. Se hace referencia al plan de accesibilidad, concretamente a una propuesta, a la número 14 bis, que dice que establecía la posibilidad de construir un ascensor que uniese el nivel inferior y superior del municipio en la zona cercana en la iglesia de San Miguel. En el propio plan de accesibilidad viene un plano donde consta un ascensor con rampa y que, casualidad, se parece mucho a la propuesta que se va a votar hoy aquí, a la actual. El plan de accesibilidad se aprueba en 2012, tal y como dice el informe. Y el Plan General de Ordenación Urbana se aprueba en noviembre de 2014. Y nosotros nos preguntamos que por qué se aprueba una cosa en el plan de accesibilidad y otra distinta en el Plan General de Ordenación Urbana. Es decir, el plan de accesibilidad se aprueba con la propuesta anteriormente dicha, o sea, la propuesta 14 bis. Y sin embargo, 3 años después, cuando se aprueba el Plan General de Ordenación Urbana, se hace con otra distinta. Y así lo dice el documento del Plan General de Ordenación Urbana, que se preveía la instalación de un ascensor cuya parada inferior se situaría junto al centro de transformación y la parada superior en el lugar actualmente ocupado por el sindicato de labradores. Entonces, no lo entendemos. Según el informe que se nos ha presentado, en 2016 se inició un proceso de participación ciudadana con relación, entre otras cosas, al ascensor. Nosotros ya tuvimos nuestras dudas de cómo se llevó a cabo esta participación. Nos referimos al ascensor. A la ciudadanía no se le dio la oportunidad de elegir entre una o varias opciones en el apartado de accesibilidad. O sea, era este ascensor, el vertical, o este ascensor, el vertical. No había otra propuesta para elegir. También se dice en el informe que la instalación de un ascensor entre la calle San Juan y el entorno de la iglesia de San Miguel cumple con los criterios y objetivos fijados en la norma particular de la AI1, casco antiguo del Plan General de Ordenación Urbana. Y esto no es cierto, ya que en el Plan General de Ordenación Urbana pone lo siguiente. AI1, casco antiguo. Para resolver la implantación de un ascensor que comunique la zona baja con la Plaza San Juan, se delimita expresamente un ámbito de actuación de ejecución de dotaciones públicas, ADP 1.2, que tendrá en cuenta las siguientes premisas. Instalación de un ascensor de conexión entre la zona baja y la Plaza San Juan. Ordenación en la zona ocupada por la edificación correspondiente a la calle Yurramendi número 12B, de un espacio libre en el que desembarque la pasarela procedente de la comunicación vertical, integrando en este espacio las edificaciones en planta baja pertenecientes a las parcelas colindantes. A nuestro entender, la propuesta actual, este proyecto que se va a votar hoy aquí, no cumple con los criterios y objetivos fijados en el Plan General de Ordenación Urbana. Y en cuanto a las expropiaciones, tenemos que decir lo siguiente, que aunque en el Plan General de Ordenación Urbana se contempla que los bienes se pueden adquirir por procedimiento de expropiación, cosa que no tenemos ninguna duda al respecto, se podían haber hecho las cosas de otra manera. Las formas de cómo se hacen las cosas son tan importantes o más que el fondo en cuestión. Se tendría que haber dado audiencia con más tiempo a los afectados, darles información necesaria y la posibilidad de acordar la venta voluntaria de los terrenos que el ayuntamiento precisaba. Sin embargo, se les ha llamado dos veces, las dos veces por la mañana. Por la mañana, cuando a la tarde se llevaba el tema al Pleno o a la Junta de Gobierno. Y además se ha hecho porque la oposición lo solicitó, si no, no se les había llamado. Desde luego que pocas opciones de poder hacer algo, y a esto se le llama indefensión. Hay que recordar que son ciudadanos y ciudadanas de este pueblo y que creemos que se debería de haber tenido otro trato y otra consideración. Por último, dentro del dictamen que se va a someter a votación, no aparecen valorados los terrenos a expropiar. No sabemos si esto debería de venir en el informe. En esto tenemos dudas. Y por lo tanto, vamos a votar en contra de un proyecto que para nosotros es más político que práctico y que creemos que se ha realizado con bastantes contradicciones. Gracias. Oso ondo, Consuelo, zuri erantzun aurretikan, Mikel, zerbait esatekorikan? Bai, bai. Egia esan, ni genuen horrelako gaietan sartu nahi, porque aurreko komisioetan da gainontzeko gauzetan gai hauek diskutitu ditugu. Berriz diot, lehenago ere esan dutelako, gure proposamena egia esan hori zan, Consuelok orain alderdi sozialistak ateatu duen proposamen hori, hau da, sindikatuen iristea, eta hori zan gure proposamena, egokiena iruditzen zitzaidalako estetikamente eta gainez inpakto aldetikan hori iruditzen zitzaidalako. Baina, claro, guri arrazoia jartzen dizkiona mahai gainean aksesibilidadeko zailtasunak eta normatiba ez zuela betetzen hor jarri ahaleko ascensoreakin, evidentemente, gure borondatearen kontra onartu egin behar izan genuen beste trasladoa. Baina ez gure borondatez, Baizikan mobilidade normatiba ez zuelako kunplitzen. Eta hori datuekin da planoekin demostratu zigun, eta horren aurrean, arrazoiak juten dira gure borondatearen kontra. Esaten dut, gure borondatea zan bestean egiteko. Akzesibilitateko normak bete izan balitu. Hori gelditu dira gainean. Aldatu behar danez, aldatu egin behar da. Beste gauza bada, Alderdi Sozialistak azkeneko 2-3 urtetan binipin planteatzen ari dan beste mobilidade alternatibak. Nik galdetuko nuke Alderdi Sozialistari galdetzeko Donostiko udaletxeai ze arazo sortzen ari zaizkion, berak proposatutako sistema berriekin. Momentu hontan daude, eta lehengo igandeko datoa dira, kontratuaren esleipena eteteko puntuan. Sortu zaizkien arazoekin, egin duten obra beak uste baino handiagoa egin behar dalako, bere proposamenean. Claro, kontu eduki behar da, igogailuarek zerbitzu emango diola Aieten bizi diran ia 20.000 personari. Ez Urnietan dauden 1.500 o 2.000 personari. Baizikan, Aieteko barrioan bizi diran jende guztiari. Nik horrelako ascensore motak ikusi ditut, toki batean baino gehiagotan, baina beti dira jende multzo handiagoa, askoz handiagoa bizi dan edo erabilpen handiagoa duten tokien. Zerengatik? Garestiago dalako askoz, garestiago daolako nola eraikuntza, hala gero, funtzionamentua. Beraz, nik uste dut Urnietan izango dun erabilpenerako ascensorea, eta proposatzen dan ascensorea, ja, inkluso gehiegi iruditzen zait. 13.000, 13 pertsona sartzeko behar izan ezkio nik inoiz, ascensore tipo hori dago Hernanin Karabeletik gora igotzen dana. Eta bolumen hortakoa, eta ni area joten naizen bakoitzean, inoiz ez dut beteta ikusi, inoiz. Baina nik pentsatzen dutena da, gutxienez kabila bat sartzeko tokia behar dala. Urgentzi, emergentziko situazio baterako. Beraz, nik ikuspuntu hortatikan, nik ez diot pega, guk ez diogu pegari jarriko, hor proposatzen dan ascensore model hori. Beste gauz bada, eta hori lehengoan esan genuen, nik badut adostasun bat Alderdi Sozialistarekin prozedimentu hontan guztien. eta hoi nik uste dut aurreko komisioetan esan degula, eta ados dago. Erabili dan prozedimentua ez zaio egoki iruditzen batez ere biztanleekiko. Hori lehenago esan dut, eta hortan ados gaude Alderdi Sozialistarekin, zergatik nik uste dut horrelako obrak hasten diran garaian, pertsonak nolabaiteko eta hor bizi diran biztanleak eta beste edozein desjabetza egiten dan desjabetzeak ere izaten dute halako agresio zantzu bat. Eta hori esaten dizut esperientzi propiotik. Desjabetza egin behar garaian gauza egin behar dira aurrez garbi eta esplikatuta. Eta prozedimentu hori nik ez dut uste herrian egin behar da beste modu batean egin leizkela. Eta ze hortan, kritika hortan ados nago. Eta orain proiektora jun da. Lehengoan komisioan esan nuen, eta berriz mahai gainean jartzen dut. Hor badago puntu bat, gutxienez planotan ikusi deuna, 3 metro alturako, pareta bat izango da, eta guk gure duda dauzkagu horrek ez ote duen zona, ilun bat sortuko. Pena litzake, egin behar den obra berri batean, gero hoi zuzentzen aritu behar izatea. Ta nik gutxienez proiektu definitiboa onartu baino leheno, teknikamente, claro, badakit esan zuela, bueno, ez, eske hor daukagu leheno subestazio bat, nolabait galeazten diuna. Bueno, nolabaiteko soluzioa bilatzen saiatu beharko genuke, zera hori, muro hori, gutxienez jaisteko nolabait, Teknikoki, zergatikan nere duda dauzkat, eta, claro, guk hemen berdintasun planak eta gainontzeko gauzak onartu ditugu, justu aritu gera baita ere horrelako herrian dauden zona ilunetaz emakumeen, agresiboekin da gainontzeko gauzakin, eta orain obra berri egin da beste motibo gehiago jartzea pena litzake. Orduan, ez du esaten gaizki dagoenik esaten dutena teknikamente begiratu egin beharko dela eta gutxienez arkitektoarekin estudiatu, aber beste soluziorik badago muro horiek zabaltzeko edo egiteko. Ados? Osto, baiezko emango diogu proiektuari. Bueno, a ber, hemen egindako kontuekin. Kontutan hartu behar da, gaur onartzen dena da, edo onartzera ekartzen duguna da, proiektua dala. Nolabait ere jadanikan plan berezia eta horren inguruko eztabaidak eta aurreko plenoetan izan ditugu. Eta aurreko plenoetan egia esan da ez dugu asko erantzun, baina gaur nik uste ja, iritsi dala gauzak argi nolabait ere markatzeko kontua. Bi gauza dauzkagu hemen eztabaidagai. Batetikan, ze kokapen izan beharko lukeen igogailuak eta beste igogailu tipoa eztabaida honetan. Besteak beste. Eta aipatzen denean, eta behin, bi, hiru, lau edo bost bider esaten baldin bada gure proposamenak no se han tenido intención de tener en cuenta nuestras propuestas, behin eta berriro esateagatikan gezurra aspaldi badira, gezurra izaten jarraitzen dute, ez dira egi bihurtzen. Garbi dago, zuek egindako proposamenak ez baldin badira kontutan hartu, ez direla kontutan hartu nahi izan ez direlako, baizik eta egokienak ez direlako. Egokienak ez dira. Eta ez da hori gure hitza, hori da Mikel oraintxe aipatu duen bezala, hain zuzen ere, kokapenaren inguruan proposamen tekniko bat dago, idatzi tekniko bat dago, non esaten dan hasierako kokapen hori horrek ez lukeela betetzen irisgarritasun plana. Irisgarria ez zela soluzio hori. Kotak ez zutela ematen. Eta hori proposamen tekniko bat da, informe tekniko bat dago. Eta hor argitu da. Hori kokapenari dagokionez. Eta bestalde, ze modelo erabili, o que sea un ascensor vertical en semi-intemperie, o que sea un ascensor en, digámoslo, inclinado, badaude txostenak egin zituztenak, bai Oronak, bai ThyssenKrupp, eta bertan aztertzen dira, ze penditza dakaten, cuál es el tipo de pendiente, los porcentajes, para cuáles son válidos los ascensores inclinados y para cuáles no son válidos los ascensores inclinados. Y aquí estamos hablando de la zona de actuación de una inclinación cercana al 43%. ThyssenKrupp, en ascensores inclinados exteriores, establece el máximo de porcentaje de inclinación en un 35% para que puedan hacerse. Fuera de. 25. No, ThyssenKrupp un 35. 35, sí, perdón, no es 35. Orona establece que podría hacerse hasta el 45, pero en pendientes inclinadas y con gran promedio no lo recomienda. Son informes técnicos no avalados ni por el equipo de gobierno, es decir, no es una cabezonería nuestra el elegir el tipo de ascensor, sino que técnicamente se recomienda que sea ese el modelo que se utilice. Hay más razonamientos. Mikel ha comentado, es más caro, incluso la propia construcción, principalmente luego es el mantenimiento, que es muchísimo más caro, y esos son datos. Y en la construcción también hay que tener en cuenta que es un sistema, es un modelo, que es lo mismo que pasa con muchas de las rampas, que tiene muchísimas más averías, está parado muchísimo más tiempo, con lo cual el servicio que se ofrece es peor. Entonces, hay muchísimos razonamientos técnicos que nos animaron, nos impulsaron a promover directamente el ascensor vertical en semi-intemperie, en contraposición con la propuesta que hacíais del ascensor inclinado, que no es que no se tuviera ganas de tener en cuenta, es que esta opción era mejor técnicamente y era la que avalaban las empresas que son profesionales en esta materia. Orduan, zentzu horretan, guk, garbi daukaguna, bizilagunekin eta hori guztia, espropiazio bidea ez dala derrigorrezkoa. Espropiazio bide horretarako kopuruak markatzen dira. Eta kopuruak, aipatu duzu zein dian, kasu honetan, 653 metroko partzela daukan 6 enpresaren balorazioa, terreno horrena, 20.819 euro dira. Berriro diot, 20.819. Eta bizilagunena, Juranmendi zortzikoa, 40 metro, nolabait ere, kenduko litzaieke, 1.491 eurokoa, 40 metrorengatikan. Baina ez da kontua dirua, baizik eta diruaz gain beste hainbat gauza ere sartu dira, eta hori hitz egin da bizilagunekin, berandu ez berandu, motibatu ez motibatuta, ni ez naiz sartuko debate horretan. Ez da bakarrikan dirua, baizik eta sarbideak, zer nolako, sarbidean, enkuentroa edo goien noraino iritsi behar dan, aber beherago jetxi zitekeen, bizilagunek egindako proposamenak nik uste teknikoki aintzat hartu direla, eta udalak kontutan hartu dituela. Ez duela saiatu esaten, espropiatu egingo dut, ez dugu besterik egingo, ez. Egindako proposamenak berekin adostu egin dira. Eta bat baino gehiago dira, eh? Eta horiek kontutan hartu dira. Eta gure helburua izan ezkero da ez iristea espropiaziora, baizik eta akordiora iristea. Eta akordio horretan ekonomikoki iristea. Oain, azkeneko puntu bezala, eta guri ere larritu egiten digu, Mikel, erabat ados gaude, onartu ditugun egoeran egondako hori guztia, guk ezin dugula momentu honetan puntu beltz bat sortu. Hori ezin dugu onartu, ez dugu egin behar. Beraz, konpartitzen dugu zuen preokupazioa eta teknikoki ahalegin guztiak egin beharko ditugu soluzio bilatzeko garaian horrelako arazorikan ez izateko. Arazoa baldin bada, hori da, baldin bada. Teknikoki esaten digute ez dala, baina hori bermatu egin behar dugu. Hori bermatu egin behar dugu. Orduan, momentuz behintzat, nik momentuz hemen dago, gaine informazio horiek aipatutako txosten teknikoak eta abar behin baino gehiagotan entzun dira, orain arte nahiko paziente egondu gara, baino nik uste iritsi dela garaia ja arrazonamendu guzti hauek emateko eta esateko zergatikan dan, bai kokapena eta bai ascensore modeloa. Bueno, hau esan da, bigarrengo txandarik, bai Consuelo. Sí. Bueno, estás repitiendo lo mismo que hemos escuchado siempre, que si es más caro, que si el mantenimiento es más caro, que si informes técnicos. No se ha contrastado verdaderamente. No se ha contrastado, no se ha traído aquí propuestas de esto vale esto y esto vale esto. No se ha comparado. No se ha comparado las distintas propuestas para llegar a un acuerdo final de que uno era más caro que el otro, o el mantenimiento, que siempre estéis con el mantenimiento. Para el mantenimiento seguramente ya se sacaría mirando las distintas partidas del presupuesto. Hay muchas partidas del presupuesto que se pueden eliminar, o muchos gastos que se pueden gastar menos y se saca para el mantenimiento de un ascensor y de tres. Pero verdaderamente aquí no se han traído propuestas de distintas empresas que a nosotros nos corroboren. Sí, es que este ascensor inclinado es mucho más caro que este ascensor vertical. Estaba desde el principio el vertical, y se ha empeñado con el vertical, y punto. Y nosotros mentiras, porque digamos más mentiras que mentiras, porque digamos las cosas más veces, Cuando una mentira se dice más veces. No, una verdad no se convierte en verdad, es decirlas continuamente. Vamos. Mikel, besterik? Ez, ñabardura bat, Berriz diogu, alderdi sozialistarekin ados gaudela, biztanleekin nahiz eta azkeneko denboran, bueno, ba, rekonduzitu dan, aurre hasieratik ni uste hor behar dala biztanleekin, beste sentsibilitatea eta beste kaso baterako hala gertatzen danean ezinbestean egin beharreko zerbait. Yo creo que el partido tiene que ser un partido a mucho ritmo, a mucha transición, a no parar de jugar tanto ofensiva como defensivamente. Bueno, nik uste ja eztabaida garbi dagoela, posizionamenduak ere garbi daudela, eta nik uste gaurko plenoko puntu honetan falta zaiguna da bozka ematea. Hain zuzen ere, gaurko gai bakar honetan, hain zuzen ere, AIU bat igogailuaren proiektua, gaur esan bezala proiektua da, ze aldez aurretikan plan bereziak eta hori guztia onartu izan dira aurretikan, gaurkoan planteatzen duguna da, proiektuaren onarpena. Hain zuzen ere, Imara Ingeniaritzak, egindako proposamena edo proiektua onartzea. Beraz, kasu honetan, proiektu honen aldeko bozkak, ezezkoak, bale, eta honekin amaitutzat ematen dugu gaurko udal batza.